Grabatzen ari garen unean gaueko 8 izateko 12 minutu falta diren honetan, Lasok eta Tolosak Zabala eta Imazen aurka Bastidan jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako laugarren jardunaldiko laugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Favorito ziren Zabala eta Imaz eta pronostikoak nabarmen bete dituzte 22 eta 10 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, joan den jardunaldian, batetik Lasok eta Tolosak galdu egin zutela Ezkarain, Artola eta Rezustaren aurka 22 eta 13ko emaitzarekin, Zabalak eta Imazek berriz, irabazi egin zieten Ezkurdia eta Albisuri Berueten, 22 eta 16ko emaitzarekin, bi bikotea gainera gaurko honetan 2 punturekin iritsi dira, honek esan nahi zuen noski beraz, irabazten zuen bikoteak 3. puntua eskuratuko zuela eta playoffetarako urrats handi xamarra eman gainera. Partida hasieratik espero zen gidoietik joan da. Egia da, nahiko hasieran berdindua joan dela, lehendabiziko 3 tantoetan pixka bat Zabalari batez ere kostazaio partidan sartzea, Laso fresko ikusi dugu, Xabi Tolosa jokatzeko, eta Orrander Imazek ere pilota bat galdu du, baina 3. tantu horretatik aurrera jada joan egin dira urdinak. Imaz oso egoki eta ongi jokatzen hasi da. Gogoratuko dugu joan den astean Gasteizko finalean asko sufritu zuela, Altuna eta Rezustaren aurka Artolarekin bikote zela, eta gaurkoan arantza hori atera du nabarmen atera du gainera, oso partida ona jokatu du, hasieratik amaierara esan dugu bai, partida hasieran pilota garbi xamar bat galdu du, hor botea ez dio ongi egin eta txapapera joan zaio ez du behar bezala eramaterik izan, baina hortikan aurrera oso nagusi izan da eta Xabi Tolosa erabat menpean eduki du, horrek noski bi aurrelariei oso bestelako testu inguruak ekarri dizkie, batetik Unai Lasori erabat Xabi Tolosari lagundu beharrean eta lan zikin ugari egin beharrean izan da, aldiz Zabalarentzat gozatzeko partida izan da, behar bada ez du bere partidarik distiratsuena egin, 10 egindako izan ditu, baina tantoak amaitzerako garaian ez, behar bada ez da fin ibili, baina ezkerrez sekulako abiadurarekin irteten zitzaion pilota. Horrez gain aurrean Unai Lasori oinetara jokatzeko garaian eta oso ongi jokatu du, eta batez ere Javi Zabalaren inguruan hobekuntza bat aipatu nahiko nuke. Nik uste hemen bikote urdinaren inguruan bi ohar eman daitezkela, batetik Javi Zabalaren hobekuntza jokatzerako garaian, ez? Orain denbora bat behar bada aurrean gehiago tematuko zen, baina badaki aurreko tikitaka horretan Unai Laso gehiago dela, eta ahalik eta gehien ekiditen saiatu da, Xabi Tolosari bota dio lankarga guztia, eta Unai Lasori soilik pilota garbietan, hau da, hormabikoak egiterakoan, behintzat pilotak ala eraginkorrak jotzen zizkion Lasori, eta ez dio abagunerik utzi aurrealde horretan, eta bestea, biek lortu duten komunikazioa, hori ere oso aipagarria iruditzen zait. Orain artean ez zuten elkarrekin sekula jokatu Masters CaixaBank txapelketa honetara arte, eta ikusten ari gara jardunaldiak aurrera doazen heinean hobeto komunikatzen direla, eta gaurkoan asko nabarmendu da Zabalean egondako komunikazioa. Unai Laso askotan saiatzen zen Javi Zabalari Zabalean oinetara jokatu eta min egiten, baina Ander Imaz oso ongi bertaratzen zen bertara pilota guztietan, eta bikain eskatu, eta Javi Zabalak oso ongi ikusi du, oso ongi irakurri du norgehiagoka, zein zen protagonista gaurkoan Ander Imaz zen, eta benetan partida bikaina jokatu dute, biek ala biek 12 eta 5 aurreratu dira lehendabiziko etenaldira, eta bigarrenean ere antzeko moduan joan da. Egia da, 10 eta 3 zioa zela hor pilota bat atera dutela, Lasok eta Tolosak pilota bajuagoa zen, logikoa den moduan, naiz eta Unai Lasorentzat behar bada aurrean distira ateratzeko eta etzen pilota egokiena, atzean zerbait aldatu beharra zuten, Xabi Tolosaia denbora osoan
zazpigarren kuadrotik zazpigarren kuadroaren atzetik eramaten ari zen pilotak, Ander Rimas oso nagusi zen, aurrean hartzen zuenean, defentsan ere ikeragarri ongi aritu da Oiartzuarra. Eta hor, bazirudien pixka partida aldazitekela, baina hor Zabala berriz ere bere distira atera du, eta mehatxu faltsua izan dela esan genezake hor 12 eta 7 aurreratu diren horretan, baina gero 18 eta 9 aurreratu dira berriz ere, partida gidoi berdinarekin jarraitu du, Imazatzean nagusi, Zabala aurrean aukera zuenean errematatzen eta bestela pilota oso bizi biltzen, eta hor izan da jada Unai Laso bere honetik irten den unea, ez? Partida oso zaila izan da beretzat hasieratik amaierara, ez da bat ere testu inguru erosoan ibili, eta horren ondorioz 18 eta 9 eta azkenerako emaitza 22 eta 10 izan da. Imazek sensazioak berreskuratu ditu, Javi Zabalak sekulako partida jokatu du, Xabi Tolosa sufritzen ibili da atzean, eta Unai Laso ere aurrean erabat sufritzen aritu da. Honen bestez, honela geratu da jardunaldi honen ostean Masters CaixaBank txapelketako sailkapena, jada erdia jokatuta, Pello Etxeberria eta Mari Ezkurrena dira lider 4-4 irabazita, bigarren Altuna eta Iztu eta 4-3 irabazita, 2 punturekin dira, hirugarren Zabala eta Imaz 3 punturekin, orain azken partida honekin, laugarren Artola eta Rezusta 2rekin, Laso eta Tolosa eta Jaka eta Marti Jabezala, eta punturi gabe dira sailkapenaren zuloan eta jada puntuak pilatu beharrean, Peña Zabal eta bikote titularra, gogoratu behar baita, Jose Javierrek oraindik ez duela norgehiagokari jokatu, eta Ezkurdia eta Albizu. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur!